partidu aproposa etzen gaur igual, o etzaizkio gauzak berak nahi bezala atera, eta hor beste apustu bat nahi izan du Mexiko erok, ez? Apustua da azkenean abiadoren apustua. Mobilidadea eta abiadoren apustua. Ikusiko du, nola ateratzen zaigu. Hor, Rastiri egindako falta adierazi du epaileak baloiarekin bere taldea, Sanse. Jokaldi ona, azkenean atezaina baloi bila, atzelariak Bazpare kanpora bota du, kornerra Sansenen alde, Montero haserre atezaina. Konfientza gutxi, berak utzi dute horre. Ikusi dute gerturatzen nahi dela, alaina gurutzatu eginda, eta Bazpada ere esan du. Kanpora botako dut. Usteak ustez gelditzeko kanpora. Hori da. Kornerra Kastainedak aterako du eskubialdetik. Ezkerrez. Ez da txarra. Aldaratzea Sanserentzat jaurtik eta ezkerrez kanpora. Ateko sakia Alabesek egingo du. Eta Indiano, Laxe da, Indiano zelairatuko da eta utziko duena Salcedo izango da. Hortxe partidako lehen aldaketa. Salcedo joan da. Indiano zelairatuko da berehala. Salcedo barrutik ari zen, eta horixe da Indianoren lekua. Nola moldatzen dira, hain ikusi behar da. Berdin jarraitzen duen, edo batekin jokatzen duen. Badakigu bidekin jokatuko duen. Keinu egin du, argi eta garbi. Ondo dago. Zure galderari erantzuna eman ez. Irudia ondo dago, lan ona. Ez, sentsazioekin bikoa ari ziren, eta berroin nola, eta bikoakin jarraituko dute, Zigon Gutierrez eta Indiano izango dira horre jokatuko dutenak, eta Esparza horretik jokatuko du. Zair irabaziko du kaso honetan, bisitasun puntu bat gehiago izango du. Joko aldetik sentsazio baloia ondo erabiltzen duen jokalari bada, eta ez iruditzen alde hortatik asko aldatuko deni, bai bisitasuna irabaziko du, bisitasun puntu hori zelai erdian askotan behar izaten da, eta Indiano gaina jokalari ona, tekniko kita jokalari ona, baloia azkar ematen duen horietakoa, jaurtik eta honakin, eta aurrera pausu bat ematen du, Erasoan, hor da Indiano, Casares, eskubi aldetik, ari da Alabes, ezin atzelaria gainditu berriz ere Casares baloiarekin, Indiano ikutu du, Sansek berreskuratu du. Zelai erdian ez dago faltarik berriz ere baloia Gasteiztarrentzat. Espartzaren pasea, Geni, Oscar Martínez jaurtik eta Toño Ramirezen eskuetara. Relajatu inda. Hor, Espartza, Geni, eta gero hor ja tiketa egiteko aukera zuen eta baloi ikutzea loratzea nahi zuen. Zaiondo atera. Indartxu atera du Toño Ramirezek, Morcillon moztu. Berriro Oscar Martínez, Indiano, Casares, Ibar Maloren laguntza izango du Casaresek. Hor da Casares, atzelari ere mandio, ondo iritsire Ibar Malon. Erdiratzen saiatu da area barruan, jaurtik eta alboko sakea izango da. Casares egindako jaurtik eta kanpora joan delako. Baina ez ondoko marratik. Beste puntu bat, Alabesek, Indiano atera da, baloia hartu eta eraman beharren hartu eta eman egiten du, eta horrek bizitasuna handiago ematen dio bere Alabesen jokoari, eta ematen du txispa gehiagokin, Ikusiko duzen bat irauten duen, baina momentu honetan txispa gehiagokin. Entrenatzaileak pausotxo bat aurrera egin du, ikusiko dugu. Luze jokatu du Sansek, zuzenean baloia, Monteroren eskuetara. Samear gaur, ordezko atezaina, Montoya gaztea dela Alabesi dagokionez. Arregero izan da lehenengo itzulian ordezko atezaina, baina joan zen. Eta atezain bila dabil Alabes. Zentzat, aste honetan bertan noruegarra proban izan dute, aste betez, eta esan digutenez. Datorren astean hartuko dute erabakia, itxura nahiko ona eman duela norvegiarrak. Eta horren inguruan ere erabakia hartuko dute, berarekin jarraitu edo ez.
Sans erasoan. Alainak urrundu du baloia kanpora alboko sakea. Ekaldi derra egin dute, atzetiken baloia jokatuta ondo atera dute. Diego Martinezek ondo, Javi Rosekin, Castañedakin, babiko eginez. Erdiraketari falta izan zaio zerbait gehiago, baina, bueno, partidua asko irabazi du, lehenengo zatiko partidua eta hau, ja, nik uste dut desberdina dela. Kasu honetan, berdingetako gol horrek, gaina askarra egitea Alavesiri beste konfiantza puntu bat eman dio, eta... Alaves da gehien aldatu dena, alare, ez? Bai, berak egin duena partidua pixka bat aldatu, biziago partidua, eta aukera askorekin ez, baina bai areara gehiagotan urbiltzen da, batez ere Alaves gehiagotan urbiltzen da. Eta baloi irteera, nik uste dut Realak ere konpondu duela pixka bat, ez? Gehiago zatzen zaion lehenengo zatian, eta bigarrengoan hobeto bezala. Eta Kolina sartzearekin bisitasun gehiago eman dio, eta beste partidu txar. Hemen egia zen, ez du ematen batez ere gol aukerak ikusita beste golik ikusiko dugunik, zeratik oso gutxitan iristen direlako, baina aukera bientzako dongo. Ibon Gutierrez. Baloia bestaldera Iban Malon, aurretik Casares du. Malon. Aldaketa hemen. Casares eta Malon. Galdu egin dute. Toño Ramirez baloi txarra, ezkerrez. Nahikoa egin du. Kanpora botatzearekin albotik aterako du Alavesek. Eta aldaketa prestatzen ari da Kodro. Pentsa Kodro pertsona garaia da, altua da. Alde ateratzen dio Jonathanek, Joseba. Alaxe da bai, Jonathan erraldoia da. Jonathan... Kamiseta ere ez dakit txikitxo ezote daukan. Ikusiko dugu hemen ze erabaki hartzen duen, Nik uste dut Colinas egal batera bidalduko duela, igual alain, edo holako jokalari bat kenduko du, eta referentzi bezala ipiniko du Jonathan, eta... Baloi ona ez dago jokoz kanpo. Ea zer egiten duen Sansek, ez zegoen jokoz kanpo, buru altxatuaren barruan erdiak eta txarra. Joanan horra iritsita, erdirak eta eskasa. Bai, oso eskasa. Denbora izan du gainera, De aukeratzeko, barrura egiteko, denetako, ez? Eta berriro ere, erabakia erdiraketatzi izan da, erdiratzea izan da, baina erdiraketa oso kaskarra izan da. Berriro ondo jokatu dute, Alavés gehiak ikuten da baloiaren ingurura, eta horrek aukera ematen dio eskubi egalonetatea arkaitzi sartzeko, eta zakura gutxi. Pardo izango da. Laxe da bai, Ruben Pardo kutziko du zeraia, eta berdegun eratuko dena Jonathan Nani Zaiam. Eta nola kokatuko dira? Colinas... Bai, Colinak egingo du. Horre, Colinak nik uste normalean egal batera atorriko dela. Eta Alainek Joseba Beitiak hartuko du punta erdi lana, eta Jonathan izango da referentzia goi. Hori ari zaio esaten Mejo Kodro, egaleratzeko eta erdira Jonathan joanen dela. Ikusuko dugu, horre bi aukera horiek egon litezke, jarraitza baita ere Colinasek horre punta erdi lanetan, baita ere, eta... Bai, arrazia daukazu, Joseba. Kamiseta bintzat ez du oso luzea, Ez, txiki xamarra. Gerrira hortxe iristen zaio. Bai, bizkarrean asko zabaltze zaio, eta gero... Hortxe da lehenengo baloia jokatzeko aukera izan du hor Jonathanek ez zaio iritsi, alare erasoan Sanse, beste baloion bat arkaitzen zat, erdirak eta orain ona. Kanpora bota du Morzillok buruz. Eta Oskar Rico ere prest da zela iratzeko. Baloia jokoan ipini du Sansek. Beitia. Salari Trebea atzean utzi du azkenean baloia arrastirekin jokatuz. Barrutik pasea. Ondo moztu du Oskar Martinezek Alavés baloiarekin. Geni. Indian hori eman dio, eskubian Casares du, ea zer egiten duen Indianok. Casares eman dio. Casaresek erdiratu. Sansek ondo atera du. Baina ondo gurutzatu da, gero lasetasun puntu bat emanez jokoari. Baloia ikutu nahian orain Kodorren taldea. Luze Colinasentzat. Du baloi hori kontrolatzerik izan, bestela bakarra zegoen, atzelari bakarra zuen, Hortikan min gehiago egin du Colinasek. Egal batetikan hobeto sartuko da, zeharka, Jonathanen bizkar horretara. Jakinda gainera moiak asko sufritzen du